Ola Salvador musikariak disko berria aurkeztu du Donostiako Koldo Mitxelena kulturgunean. Hau ual izenean dator eta bertan 12 kantu berri biltzen dira. Diskoa kalean zuzeneko aurkezpenetan murgilduko da abeslari donostiarra. Aho ual izena darama Ola Salvador musikariaren estudioko bigarren emaitzak. Eta musikalki debuteko diskoaren segida naturala dela esan daiteke. Zaila da bata besteekin konparatzea, ze azkenean nire bizitzako bi fase desberdin dira eta ez zait iruditzen bata bestea baino hobea denik. Baina, bueno, elaborazio aldetik agian ez dakit elaborazio maila handiagoa izan note duten, ekoizle batekin lan egiteak azkenean hori dakarrelako, ez? Abestiei buelta asko eman eta abestiei bide desberdinak topatu eta bar. Lehenengo diskoan ere egin genuen, baina bestera batean egin nuen. Julen eta Borja musikari eta lagunekin, eta kasu honetan izan dela pauso bat gehiago orain arte ezagutzen ez duen profesional batekin lan egiten hastea. Agian lehenengoan bai gitarra akustiko gehiago egon zitekela, bazelako salto bat azkenean ni bakarrik akustika batekin egotetik banda batekin egotera. Eta agian orain banda itzaera presenteago dagoela esango nuke. Hala ere mantentzen dira horrelako doinu atmosferikoak, badaude abesti rockero agoren bat badago eta abesti lasai dexente, orduan kontraste horiekin jolastea gustatzen zait. Agian bigarren lanean gehiago egon dira, egon da piano bat, baina lehenengoan ere bazegon, orduan ez dakite nik ez eta hain desberdin ikusten, naiz eta salto bat nabaritu. Eguzkia errenditzean, oiko zulo beltzenean, desagertuta besteak, ta zu berriz. Ezpi bat ikusi nizun, niri barrean gorderik zuen argitxu nien itxu. Zure suak ez dukerik hau etzalietan ipiztu, baina ez antzo suterik soik saiztuko banu. Pablo Novoa izan da disko honetako izen garrantzitsu bat. Olatzekin batera diskoaren ekoizpen lanak egin ditu. Olatzek etxean sorturiko zirriborroei zuku atera diei gain estudioetan. Pablo Novoarekin lan egiten hastea aukera oso polita izan zen. Nik hasieran beldur pixka bat neukan, ez nuelako bera ezagutzen eta azkenean ez dakizulako nondik aterako den, ez? Ekoizpen lan askotan gertatu izan da ekoizleak oso argi edukitzea norantza bat eta agian artistarentzat ez zan berak aukeratuko lukena. Baina kasu honetan oso aberasgarria izan da berarekin lan egitea justo bera oso kalidade humano handiko pertsona delako eta hasieratik implikazio maila altu bat erakutsi zuelako, abestien alde lan egingo zuela hasieratik argi utzi zuelako eta azken hitzanik izango nuela ere remarkatu nahi izan zuela esango nuke. Bera jende askorekin lan egindakoa da, bizitza osoa darama gitar jole eta ekoizle bezala lanean. Bere garaian Itoitzen espaloian diskoa ekoitzi zuen. Eta azkenean beretzat ere polita da euskal atmosfera hontara bueltatzea eta berak ere badauka sensibilidade berezi bat gallegoa delako eta hizkuntza gutxituen aldeko autu hori beragan ere oso presente dago. Estudioan aritutako musikariak izango ditu lagun disko aurkezpenetan. Ander Zulaika baterian, Jagoba Salvador basuan, Matxin Saldiez gitarran eta Olatz bera ahotsa eta gitarretan defendatuko dute diskoa zuzeneko omenaldietan. Grabaketako banda, estudioko banda izan da zuzenean arituko diren musikarien banda. Espero dugu
gehienetan beraik aritzea, baina proiektu askotan dabiltza eta baliteke kontzerturen batean beste norbait ikustea, baina ez da ezer bereziarengatik, baizik eta agenda kontuak dira. Beretzako lujo bat da beraiekin lan egitea, benetan diot eta ez da falsa modestia bat, ni izan naiteke beraien artean musikari bezala okerrena, beraik oso onak direlako eta teknikoki eta ezagutza aldetik badauzkate nik ez ditudan abiezia asko, eta horrek ere ematen dio, askotan musika mailan teorikoki mugak dituztunean ez zera leku batzuetara iristen eta ezagutza handiagoa duzun momentu hortan aukerak irikitzen dira eta beraik aukera asko iriki dizkiate. Eta gainera, justu atzo teknikariarekin aritzekin egon nintzen hizketan eta komentatzen genuen ze ekipo majoa osatu dugun. Eta esango nuke oso erosoa dela beraiekin lan egitea eta orduan gozada bat izan da prozesua eta espero dut hemendik aurrera datorrena ere horrela izatea. Gerdirekita uzten abiena sentimenduen zapinean galdu. Aurreko diskoan bezala lankidetza ugari izan dira disko honetan. Garazi Esnaola, Lamare, Iban Ferreiro, Rozalen edo Idoia Azurmendi dira horietako batzuk. Piskat nasketa bat izan da, egon dira gertuko pertsona batzuk, adibidez Garazi Esnaola izan da nerekin ez garen gu abestiko pianoa grabatzen, eta azkenean laguna dut eta oso eroso nago berarekin eta gainera musikari bezala asko miresten dut. Idoia Azurmendiri dagokionez, berak egindako bertsio bati esker ezagutu nuen eta askotan entzun nuen bertsio hori eta egia esan harriduraz entzun nuen bere proposamen hori, hain gaztea eta hain hainera politean egiten gauzak eta iruditzen zitzaigun polita zela hasten ari den jende horrekin ere sare bat osatzea, guk eskertu izan dugun bezala musikariek, jende asko daraman jendeak bere ateak ireki izana. Bestalde, Estatu Espainiarreko kolaborazioak ere izan ditugu, hegoaldenetik, Kadizetik, Lamare artista izan da, Mar Muñoz, elkar ezagutzeko aukera izan genuen, betidanik oso harreman ona izan dugu, eta orduan oso erresa izan da zentzu hortan, azkenean harreman on bat dagonean eta konfiantza daukagunean bakoitzak bere ekarpena egiteko, horregatik diot berak erres bilakatzen dula eta distantzian egin behar izan dugun arren desiatzen nagola berarekin elkartzeko, zuzenean jo ahal izateko eta ea hau gertatzen den. Gero Iban Ferreirori dagokionez, bere bertsio bat egitea erabaki nuen, bere garaian, nera bezaroan asko entzun nuen abesti bat zen, Los Piratas taldearekin jotzen zuen. Eta, beretzat abesti hau azkenan 1000 aldiz jodun abesti bat da, erabaki genuen abesti hori zerotik eraikitzea originaletik asko aldenduz. Eta hor sartu zen Iban Ferreiro ekuazioan, eta berak ahots bat grabatu ordez, berak hori askotan egin duenez, beste bide berri bat aukeratu zuen eta bidali zizkigun sintetizadoreak, gitarrarekin egindako reverb efektu batzuk, bere ahotsa oso modulatuta eta ia asmaezina izanik bere ahotsa dela. Eta orduan hasiera batean sorpresaz jaso genuen, baina gero perspektibatik begiratuta ikusi genuen hori zela apostu bat egitea, gauza berrien alde egitea eta azkenean arriskuan dagoela pixka eta beraztasun hori. Eta azkenik Rozalenen kolaborazioa esango nuke bereziena izan dela, azkenean bera ezagutzeko aukera izan nuelako, berarekin egon nintzen, grabazioan bertan ere elkarrekin egon ginen eta berak beldurra handia zuen, berak euskeraz ez dakielako eta bere lehenengo aldia delako euskeraz abesten, baina harriduraz ikusi genuen egin zuen lehenengo aldian, euskeraz jakingo balu bezala egin zuela. Eta horrek erakutsi zigun, bazegoela hor hizkuntzarekiko errespetu bat, zerbait landu zuela eta agertu zuela borondate bat euskerari bere ekarpena egiteko eta azkenean iruditzen zait bere aldetik eskuzabaltasunarik eta handi bat hau egin izana.
Diskoa kalean zuzenekoetan murgilduko dira datozen asteetan. Aretxabaletan, Gasteizen, Ondarroan, Bergaran edo Donostian ariko dira besteak beste. Bai, egia esan gogo handiz. Uste ni eta taldekideak bagabiltzala ja egun hori iristeko desiatzen. Ez dakigu ze neurritan eragingo diguten neurri berriek, baina guk aldegun heinean ilusio handiz aurkeztuko dugu zuzenean lan hau, azkenean hori delako gure esparrua, ez? Nik esango nuke hortarako sortzen ditugula kantak, azkenean jendearekin konektatzeko eta kantak guztionak bihurtzeko.